Bat. Domingo botatzen, borro jasotzen gero. Euskaramidea da, bendia y descanso, etcétera. Venga, Domingo. Joaquín. Vale, Domingo. Iru. Bueno, hau prueba da, baina, bueno, urregoa, serioa. Venga, borro bat, ez? Bai, Jesus. Na, Jesus. Bueno, bai, Jesus, eta gero Martina. Martina, botatzen. Bai. Martina y después Ángela. Venga. Como si le tirarías a Fermín. Zenbat? 0. Vale. Ángela. Gero Xanti Tejeria. Bat. Bat. Hey. Tejería, quiero Joaquín. Ahí va. Bi. Bi. Guai Joaquin da gero Izaskun.
Vale, guain izaskun, berriz de. Vale, eta guain, hau azkena eta hasiko gea egitazko tandakin, Berriz de, Josean 3, aurretik. Gaiz eskun. ¡Golo! ¡Arriba! ¡Golo! Venga. Bueno, 0. Bueno, Josean 3, hasiko gea. Eta gero Felipe Agirre, jasotzen. Bai. Tanda hone balio, Bat. Bi. Hiru. Josean 3. Felipe Agirre botatzen, Jose Mari Balda jasotzen. Bat. Fermín eta gero berai. Atención. Bueno. Bat. Bi. Tío, bat. Vale. Juan Carlos Irura. Paguero Núñez, jasotzen. Juan Carlos Núñez Paguero. Vale. Bat. Núñez, Maiz, jasotzen. Arre jasotzailea, erarekin hasiko naiz aurkezten. Otxezue, berez leitzarra naiz eta betelen izuden, Josetxo Urrutia, venga, txalo bat emango diogu. Eta naiz eta 75 kiloko pisua izan, ikusiko zuen zer nolako lanak. Aizkolariak 4. Esan dentena, Naparrak alde batetikan hemen Jo Rekondo, txalo bat ondiren, leitzarra duzue. Nunda beste Naparra. Horro, jende tartian, itzalea. Hau arantzakoa, naiz eta beran bizi dena, Donato Larretxea. Hone ere txaloak, hartan lan gehiago, ikeu etxalo joezkeo. Bio Gipuzkoaretikan, Aitzarnatikan, Txapartegi, Luis, Nunda, Abetxea izkoan. Bane lanian, hoi. Gaita langilena, beha joko deu. Eta, Estaletikan, hau errezitarra, bizi, ez da, seguru nun bizian. Eta, Xabier Orberozo, Arria 5. Hau ere, hementxe. Dakizuten bezala, datorren larun batean, azpeitin, finala horretako 2 eiskolari izango ditugu hemen. Osake, tankera ematen jozuen pixka bat, datorren larun batean, zer nola ibidien. Izango dira, Arria 5. Xavier eta Jon Rekondo. Hauik izango dira final horretan. Eta hortxe beroketa egin ondoren, emango diogu hasiera arre jasotzaileei. Naiz eta Arria ez izan jasoko duena dena bizi. Ingura, Burnizko inguroi izango du jaso biharra. 150 kilo pisatzen duen ingura. Beste bateken probatu nahi bali mau, aukera hortxeaka eta jasotzen nahi botila arroetamo gehiago.
Ingura jasotzen da bizkarra. Ikizatea baioz, ez? Hoi jasotzen nahi, botella ardua emango jola, eta ez tola inungo arazoik. Nik horan jesotzi. Bueno, hortxe laguntzaileak ere, Jose Txorrutiak, eta 5 txoaldi ingurari. Eta hortxe doa, Jose Txorrutiak lanean. 151 kilo pisatzen duen ingura. Oso ondo. Hola. Bate dio. Vamos, pierna. Vamos, hecho, Elegante. Pierna. Hau makina bada, Ez da gita, asko bezautuko duzuen, mutila hau. Apustuare egina dauka. Otorren abenduan, jokatzeko. Oso kontra jogor hartu du, Itziteneria. Bere doble pisuko harri errektangularekin jokatzeko. Gaurko pisuarekin 12koa ibiako dute. Bere pisua 75 balima da. Hori dator. Vamos, hecho. Se me ha renado. Hola. Vamos, hecho, Oite que está. Oso ondo. Eta hola. Lau, azkeneko agertzen zaio. Azkeneko jasoaldia. 151 kilo pisatzen duen ingurarekin. Ita bere doble pisua. Bere doble pisua 150 izango ditu. Vamos, hecho, Azkeneko jasoaldia. Etxe fuerte hor. Beste da. Hor, bai, ereante. Hortxe duzu. Hortxe dagoa, Leitzarra. Erakustaldi, bikainin. Bate pronto nahi bali mau, hortxe auka, Eta hortxe zi, alde batetikan. Larretxea. Gabestetikan. Harria. Hor garra, Xabia. Txalda eman dio Javierrek. Txapartil. Aizarrak baizkolaria. Jorrek ondore bai. Leitzarra ere. Antxe giretu da. Gipuzkoarra.
Eta besteak ere. Haupa Dorota, haupa Xavier, ánimo! Gipuzkoarra o Naparra? Baina, bazkaia jogatzeko, Joguko gutako esplikazioa. A ver, Naparra galdu bat ez doan. Gipuzkoarra. Eta Naparra gero bai. Hasikoa. 2 minutu, Beha jaso eta beha jarri. Hau bamos etxo. Eman diote hasiera. Ba. Bi. Hortxe, Luis Irazuzta. Epaile lanetan. Lau. Vamos hecho, Venga, etxe bainari. Bost. Hortxe, bost kasualdi. Mendia lana isilik, zein esan ez dakila. Bai, badarire. 6. Zazpi. Zortzi. Behatzi. Hamar. Hamar jasoldi eman da. Amado arriba. Amaika. Amabi. Oye, garaya zutxe hori. Venga, segi. Amairu. Venga, amabos. Amalau. Venga, azkenekoa. Azkenekoa ositxo, venga. Venga, txalo batez, Azkeneko kasualdia hori ireketa hori. Hortxe da, amabos garrantua. 2 minututan, amabos. Hortxe hasi. Hortxe, kanako egurra, espalimare zentimetro matu beste faltako hau, gehiu ezpau. Hoxe dute, egin beharreko lana, Donato Larretxeak eta Jon Rekondo. Estonde, Duitxapartekik hortxe hasi den 2 enburroik. Moztu ondoren, harriak beste 2 moztuak ditu seria.
Hortxe, lehen bizikoaren erdia, txapartek. Hortxe, hasi Xabier. Zizuen bezala, bat moztu, txarno librean ez. Bestea, hasi arte, bukatu arte, ezin du hasi. Hortxe bestaldetik araski dira.
Hasi Xabier. Erdik Oretxe. Ama botellak, eutxiko jai, oitek eta. Hortxe kanako batekin lanak aurreratuta, binaparrak. Azkeniko denborrian sartu dira Gipuzkoarrak. Gainean uste hortxe amaitzeko ez dutela asko falta. Zutikako horta. Abaior! Hortxe! Hortxe geratu da gaina, azen nola geratu den. Gari. Hoi naite izan balua ez zuen gaineko. Eta bimitartean hortxe, ez dute ondo kalkulatu. Amabos minutu, 2 segundutan. Poztu duen, kanako, zutikatu. Abalo, Ixe, ánimo. Hori poztu ondoren, ultimi izaten bezala. Osetxo gurutiak. Agurra, eskeniko dugu, eta horrekin, ja, buker emango dugu saioa. Baina, azken erdia geratzen zen. Xabier, buiek eta. Venga, azken erdia nahi ez da.
Hortxe da, Izarnako eskola jalanean, hori de gori. Ábalo, ánimo. A ver, va. Osondo, Xalo bat hori ere nola ez, aleginak, 20 minutu eta 18 segundotan, hoiko zuten denbora. Bueno, bukatzeko. Eta Xaloa bai, hori deketa, 1 kiloko bola paseatzea, eta hotxe duzen. Josetxo Urrutiaren agurra. Josetxo, Fermin jaudek, gaude esteitzan, hemen udekake. Hau da, nauzia, hori deketa. Osondo. Eta hotxe duzen, plaza osoari buente ematen, nolabait eskarrak emateko moduak izaten dela, harrik esutzen dena, emandako animoak eta nola ez, errespetoa. Eta, bazkaldu horretikan, sariak, hemen Aiudian kirolariai, hemen bentaldeak, atentzea edo bodegoiak, hemen lan egin duen guztiei, eskertuko die, zerbait emanez, hori deketa. Bueno, hortxe duzen, lehitzako mutila, eta hori den. Erakustaldi bikaina, Josetxo Urrutiak eskaini diguna. Bueno, esan da bezala, orain sariak, Fermin bera izango dugu, ematen hariko dena. Ardua, hortxe duzueta. Jorrekondo, leitzarra. Hortxe, ardo botilarekin, beti erropa zikinak igutei etxea, gaur ardo botilarea emango duen. Erropa zikinak batea. Luet Txapartegin. Aizarnakoa. Hori dekera.
Hortxe. Eta, Xavier. Harria bosgarrena ere, nola ez? Hau du, izbetu edaten, baino, biletu behitu launa. Josetxo Urrutia. Torri. Hau ere. Nola ez? Hemen bertan egon gaur, Luis Irazuzka, torri ire. Hoik ere hemen antolak eta lanetan haitibia, osea que Juani Bitia. Lani gutxi nabea gindu, baina itxura asko induna. Ondo egan usteu eta etorri Juan. Bai, Juan ire bai, Juan ire. Bai. Itxura gehiago iteu lan haiteuna, baina bueno. Zeuze, kin izango gue. Eta nola ez. Jose Mari, horazan azte, etorri, ike bazarra nahazten nona izta. Bai nahaztule. Dabilen lekun. Hortzeuze, Jose Mari ere, nola ez. Eta horren bestez, buka ere bago jo. Gaurko saioari, bueno, eskarrik asko, nahi bai, Nire ropa bakarrik ikuten ez etxea, baino. Otsa, biak ez, zehose izan lehi. Ignacio, beste hau baduta, etorri, Ignacio. Harria Bilarrena. Munduko txapelduna. Hortxe da. Olasa gaztit hemen munduko txapel. Bueno, beste galdeu, nahiz uni.